Larunbatean jokatuko da Espainiako kopako finala, 6:00 Zaragozako Romaredan. Ilabete lehenago jakin dute non jokatuko den. Gizonezkoek ordea dagoeneko badakite urrengo urtean non jokatuko duten. Baina hori ez da, gizonezkoen eta emakumezkoen arteko alde bakarra edo nabarmenena. Badira beste batzuk. Bata, irabazlearen saria. Emakumezkoetan talde irabazleak 20.000 euro jasoko ditu. Gizonezkoetan 1,2 milioi eurokoa da saria. Baita koparen tamaina ere, gizonezkoetan 79 cm garai eta 43 cm zabalda. Emakumezkoena pitin bat txikiagoa da, 6 cm baxuagoa. Arinagoa ere bada, gizonezkoenak 15 kilo pisatzen ditu eta emakumezkoenak 8. Ezin dugu ahaztu Espainiako kopako finala monarkikoa dela, erreginarena emakumezkoetan eta erregearena gizonezkoetan. Mutilenean beti egon da erregea finalean, emakumeenean behin. Realak Granadan irabazitakoan hain justu. Ea aurten.